Miren mendira joan da eta artzainekin hitz egin du. Asteburuan mendizale eta landazale asko joango da mendira. Eta artzainak kezkatuta daude. Aurrera, Miren! Kaixo Bakarne, kaixo ikusentzule maiteok. Oso toki ederrean dago. Begira, begira! Zelai berde garbiak, zuaitzez beteriko basoak, erreka zoragarriak. Gaur ostirala da, badakizue. Bihar larunbata eta etzi igandean. Astelenean inguru hau honela egongo al da? Zuek zer uste duzue? Nik kontatuko dizuet. Larunbatean eta igandean jende asko etorriko da honaino egun pasa. Batzuek zuaitzei adarrak moztuko dizkiete sua egiteko. Beste batzuek txorien abiak botako dituzte zuaitzetatik. Beste batzuek bideetako hesiak irekiko dituzte. Beste batzuek otorduko hondakinak sasi artean eskutatuko dituzte. Beste batzuek iturriak hondatuko dituzte. Horregatik guztiagatik hemengo artzainak haserre daude eta arrazoia dute. Zuek ere horrela portatuko al zarete hemen mendian, Zelai Zabaletik Miren Miru Mirutegiarentzat. Ez Miren, ez, gu ezkara horrela portatuko. Miren oso haserre dago, ez dakit zergatik denok ezpaikara aintzikinak. Beste batzuek txorien abiak botako dituzte zuaitzetatik. Beste batzuek otorduko hondakinak sasi artean eskutatuko dituzte.